Lortu ditugun atomo hidrogenoidearen autofuntzioak, Hamilton-darra, L karratu eta LZ-aren aldibereko autofuntzioak ditugu eta eragile bakoitzarekin dugu zenbaki kuantiko bat. Zenbaki kuantikoak dira alde batetik N, zenbaki kuantiko hau Hamilton-darrekin dago lotuta eta honek zehazten du zein den energiaren balioa. Eta hause dugu energiaren adierazpena. Gero bestaldetik, daukagu L zenbaki kuantikoa. L karratu eragilearekin dago lotuta eta honek zehazten du L karratuaren balioa. H bar karratu L bider L gehi bat. Eta azkenik daukagu M zenbaki kuantikoa eta hau LZ eragilearekin dago lotuta eta honek zehazten du LZ-aren balioa. M bider H bar. Hau etxeik ditugu, egoera geldikor hauen adierazpena. Bentsi daukagu R-rekiko menpekotasuna ematen duen ekarpena alde batetik, bi zenbaki kuantiko hauen funtzioan, N eta L, eta gero daukagu ekarpenan gelu arra ematen dutenek, eta hauek dira, harmoniko esferikoak. Interesantea da, energiare buruz hitz egiterakoan, kontutan hartzea honek duen balioa, eta egiten badugu hementxe daukagun biderkaketa, honek ematen duen balioa da 13,6 elektroi volt. Eta hori jartzen badugu, batez ere zenbaki hori interesantea da buruan eukitzea. Energiaren adierazpenak dira minus 13,6 bider Z karratu, zati N karratu, energia mailak ematen dituzten zenbaki horiek, elektroi voltetan adierazita. Eta nire ustez interesantea da honen balio hauek, halako grafiko txiki batean jartzea, jartzen badugu, hau bada energiaren ardatza badugu, lehenengo maila, hemen izango genuken, lehenengo maila izango genuken, demagun hemen dugula, ez? Beraz, hau izango izateke, oinarrizko energia minus 13,6 bider Z karratu, dana elektrovoltetan jarrita. Hau badugu energia ardatza badugu, eta hemen daukagu unitateak elektrovoltetan baditugu, hause dugu. Eta honi dagokion N berdin bat. Izango genuken oinarrizko energia. Gero, urrengoa izango litzateke N berdin biri dagokiona. Beraz, da minus 13,6 zati lau. Eta hoxe dugu minus 3,4. Beraz, hau 13 badugu, erdian daukagu gutxi gora bera zazpi, beraz, lau, emetik izango genuken, beraz, urrengoa gutxi gora bera, ez? Minus 3,4 Z karratu. Bez, ikusten zuen ze alde importante dago, Z karratu. Hidrogenaren kasuan Z berdin bat daukagu, orduan zuzenean minus 3,4, minus 13,6 izango litzateke. Beraz, ikusten zuen ze aldea dagoen lehenengo bi mailen artean, ia daukagu 10 baino gehiago, bai? Bueno, urrengoa daukagu, N berdin iruri dagokiona, beraz egin behar dugu hau zati bederatzi. Beraz, zati bederatzi egiten badugu, daukaguna da, minus 1,5, gutxi gora bera, hemen, minus 1,5 Z karratu. Eta izango litzateke, N berdin iru. Bueno, ikusi ze sakona den oinarrizko maila honi dagokion energia. Bueno, gero beste gauza interesantea duguna. Maila hauek endakatoak daude. Hementxe agertzen diren zenbaki kuantiko horiek, bueno, haien artean badago erlazio bat. Eta zein da haien artean daukagun erlazioa, gora ezagun. Alde batetik, N finkatu eskero, L-ren balioak daude N-rekin daude lotuta. Eta L-ren balioa N-rekin, ez M-rekin. N izan behar da L baino handiagoa.
Hori dugu N eta L-ren arteko erlazioa. Bestaldetik kontutan hartu behar dugu, N hori, N zenbakia, da zenbaki naturala, hori bai, 0 kenduta. Eta gero bestaldetik, L zenbakia, zenbaki kuantikoa, da zenbaki naturala. Orduan, esate baterako N finkatu ezkero, L ekar ditzaken balioak dira 0, bat, eta azkena izango litzateke N-1. Hori L-eri dagokionez. Gero bestaldetik, M-era joaten bagara, M hori L-erekin dago lotuta. Eta L eta M-en arteko erlazioa hauxe dugu. L izan behar da handiago berdin M-ren balioa absolutua. Hau dugu L eta M-ren arteko erlazioa. Horrek ze esan nahi du? Horrek esan nahi du, L finkatu ezkero, orduan M-ek arditzaken balioak direla, minus L, minus L gehi bat, horrela 0 arte, eta gero bat, eta azkena izango litzateke L minus bat, eta L azkena. Orduan, kontutan hartu behar dugu, nola posibleak diren N baterako posibleak diren L-ren balioak direla N, eta gero bestaldetik L baterako posibleak diren M-ren balioak ditugula bi L gehi bat. Eta horrek markatzen du, nola ez, markatzen du N bakoitzarako daukagun endakapena. Hau da, joaten bagara, gure grafiko honetara joaten bagara, hementxe daukagun N bakoitzoi dagozkien energi horiek tan sartzen diren egoera mailak ez direla bakarrak, baizik eta hainbat daude, eta horrek markatzen du endakapena. Esate baterako, lehenengoan L berdin bat bada, orduan L-ren balio bakarra dugu 0a. Eta, karo, L 0 izan da, orduan M-ren balio bakarra baita dugu 0. Bestaldetik, L berdin bira joaten bagara, orduan hemen bai gehiago dugula. Orduan, L-ren posibleak diren balioak dira alde batetik 0 eta bat, beraz, bi daude. Eta gero, M-ren balioak L-rekin daude lotuta, orduan L0 hori dagokion M-ren balio bakarra 0 dugu, eta gero bestaldetik, L berdin bati dagokion M-ren balioak dira plus minus bat eta 0. Beraz, hemen daukagun endakapena, kasu honetan oinarrizko mailan daukagun endakapena, izango litzateke G bat bakarrik izango genukeen, bai? Bigarren mailan daukagun endakapena handiagoa dugu, hementxe daukagu hau dugu bat, eta beste balio honekin dugu beste 3 egoerak ditugu, orduan daukagu 4 egoera ditugu hemen. 4 egoera, bata da N2L0 eta M0, hori izango litzateke bat, bestea da N2, L1 eta ML0, beste bat da N2, L1 eta ML1, eta azkena N2, L2 eta ML-1, bai? Orduan, bere endakapena lau izango litzateke. Bueno, izatez, guk atera dezakegu zein den maila bakoitzari dagokion endakapen orokorra, bai? G horren balioa atera dezakegu. Eta izatez, G horren balioa orokorrean N baterako daukagun endakapena haren adierazpena ateratzeko, beraz, endakapena hau izango litzateke, G letrarekin erabiltzen badugu, endakapena adierazteko hori izango litzateke. Batukaria L-ren N baterako daukagun L-ren balioak dira 0 eta azkena N-1. Eta L bakoitzarako sartzen diren M-ren balioak, lehen esan dugun bezala, dira 2L gehi bat, bai? Beraz, hau da egin behar dugun batukaria hori ateratzeko. Batukaria hause egingo dugu.
Horretarako egingo duguna, lehenengo hementxe bi ekarpen ditugu, banatuko dugu batukaria bizatitan, lehenengo L berdin 0-tik n- batera, hau, gehi L 0-tik n- batera, bat. Honena erraza da. Hementxe dugu bat, gehi bat, gehi bat, zenbat aldiz 0-tik n- batera, beraz n aldiz izango litzateke, beraz honek ematen duen ekarpena n dugu. Zailagoa dugu m honena. Beraz, hau hementxe aztertuko dugu. Beraz, hementxe dugu L 0-tik n- batera L-rena, bai? Beraz, hori izango litzateke, L0 izango litzateke 0, gehi bat, gehi bi, gehi, horrela, eta azkena daukagu n- bat. Honek guzti honen batura aztertu behar dugu. Holan adirazita, zaila da, ateratzea, baina egingo dugu trukoa. Jarriko dugu hementxeagun batuketa hori, baina aldrebez. Bata bestearen azpian jarriko dugu. Ordan, hau jarriko dugu lehena, eta aurrekoaren lehenanen azpian jarriko dugu. Beraz, n-bat. Hementzegoen aurrekoa zen n-bi. Aurrekoa zen n-3. Eta horrela jarraituko genukeen, eta azkena izango litzateke, hau izango litzateke. 0 hori izango litzateke. Eta zein ingo dugu? Holan jarrita, egiten ari da batukaria berdina dugu, gauza ordena bakarrik aldatu dugula. Orduan, egingo dugula oraintxe batukaria, bi hauen batura egingo dugu, eta ikusi ez batura egiten badugu, holan jartzerakoan hau gehi hau n-bat ematen digu, hau gehi hau n-bat ematen digu, hau gehi hau n-bat, azkeneko n-bat, orduan, ikusten duzuen ez, honek ematen diguna da, n-bat, baina zenbat aldiz. Daukagu, hementxe daukagun batukariak dira n. Ez, 0-tik n- batera doalako. Orduan, daukagu n bidur. Orduan, batura egiten badugu, honek ematen duena da n bider n-bat. Karo, beraz, egin duguna da batukaria bi aldiz egin dugu, bi hauek batzerakoan. Beraz, honek ematen duen batukaria zein da? Justu horren erdia. n-baten erdia. Izango dugu batukaria. Ja lortu dugu batukaria ateratzen, eta orduan ja zuzenean jar dezakegu honek ematen duena. Eta batukaria beraz ematen duena da, zati bi, bider bi egiterakoan daukagu n bider n-bat. Orduan, ja badaukagu, ge hori ateratzeko bakarrik egin baduguna da hau, eta hau egiten badu n karratu minus n gehi n karratu. Beraz, endakapena dugu n karratu. Hau da, hau dugu g, endakapena. N bakoitzarekin lotutako endakapena. Hau da, n berdin bati dagokion g da bat. N berdin biri dagokion g da lau. Hementxe duguna. N berdin iruri dagokion g da bederatzi izango litzateke. Gauza bat. Hemen, ez gaude espina kontutan hartzen. Dakizuenez, segurazki, elektroia badukate beste zenbaki kuantiko intrinsekoa dana, bai? Espina deitzen dana. Orain arte ez zaigu ageri, beraz ezin dugu hori kontutan hartu, baina espina kontutan hartzen badugu, espinaren bi egoerak dira posibleak, orduan benetako endakapena da bi hauen hementxe agertzen denaren bikoitza izango genuken. Baina momentuz, guk jarraitzen dugu gure endakapen honekin, espina kontutan hartu gabe, hau da geratzen zaigun endakapena. Orduan, ikusi dugun arabera, n bakoitzarekin, daukagu, energia markatzen duena n da, baina n barruan egon daitezken L eta M-ren hainbat adierazpen edo zenbaki posibleak ditugu. Hori dela eta orduan, egoera geldikorren adierazpen orokorra, egoera geldikorren
adierazpen orokorra, egoera geldikorra dago n finkoa duena, ze energia finkatzen duenak n zenbaki kuantikoa dugu, baina hori bai, n zehaztua izan da, gero posibleak diren L eta M-ren balioak edozein batzuk izan daitezke egoera geldikorra izateko. Beraz, egoera geldikorren adierazpen orokorra, N zehaztua dutena, izango litzateke halako batukari bat. Posibleak diren N-len balioak doaz 0-tik N-1 eta L bakoitzarako posibleak diren M-ren balioak doaz -L-tik L. Beraz, halako edozein kombinazio lineal bat non N zehaztua izan da eta L eta M posibleak diren balioak hementxe agertzen diren batukarien barnean igonda, hemen hauek egoera geldikorrak izango lirateken zeren eta energia zehaztua izango dutelako. Beraz, hemen ikusi dugu alde batetik, aztertu dugu, errepasatu dugu nolabait dauzkagun zenbaki egoera geldikorrek daukaten zenbaki kuantikoak, importanti da, energia, momentu angeluarra LZ-rekin lotuta dagoena, eta egoera bakoitzarekin lotutako endakapena. Hau oso erabilgarria izango duguna. Beraz, espina kontutan hartu gabe, daukagun egoera bakoitzaren, N bakoitzari dagokion endakapena.